musika zuzenean telebista saioa grabatzeko, Bizkaiko kostaldera etorri gara. Haren esei taldeko lagunekin egin dugu hitzordua, argitaratu berri duten disko txiki ezagutzeko. Gaur, musika zuzenean telebista saioan, kaleko doinuak. Erasoka taldearen errautsetatik sortzen da haren esei. Taldekideak batzen joan dira, gaur egungo talde formazioa osatu arte. Bueno, esan daiteke haren esei sortzen dela erasokaren amaieratik. Da Iñakik eta nik erabaki genuen jarraitu nahi genuela musikaren munduan, musika honen munduan gainera. Eta bueno, han euskan ezagun batzuk, kasu dira Koldo, Garrasikakoa, Jokin, Smoking Barrels. Eta bueno, erabaki genuen haiekin hastea, frogatzen, elkartu ginen egun baten, 2019an edo, eta hori, elkartu ginen, da horra ginen ja bestiak makinatzen, bageneuzkan, bueno, ideia batzuk bageneuzkan erasokatik, eta hortik hori igual izan zen abia puntua, eta hortik aurrera jarraitu genuen. Bueno, haren esei sortu zen, erasokak bere amaiera saldu zuenean, eta Ibon eta ni hasi ginen apur bat mugitzen, mugimendu horretan jarraitu nahi genuelako, eta ez genekien zehatz-mehatz nola jarraitu nahi genuen, baina argi geneukana zen jarraitu nahi genuela. Taldearen sorrera bestek esan duten moduan, ematen da hainbeste talde egon diren Salgortako eszena honetan amaiera etorri zaie, zitzaien, eta orduan musikan aritu eta segitu nahi zutenen artean bildu ginen, erasoka alde batetik utzi zutela Iñaki eta Koriak, eta ni musikan aritu nahi nuen, orduan gero Koldorekin bildu ginen ere bai. Ni berez Garrasikatik nator, berez lehenengo kontaktatu zuten Jokinekin eta gero bajo bat behar zuten, eta nik Garrasikak ere bukatu zuen bere ibilbidea, kanpora joan zirelako taldekideak eta onartu nuen proposamena, eta gero Josurekin kontaktatu genuen nire kuadriakoa dela, abesti pare bat egin genituen, ez hitzaioen asko gustatzen, beste estilo batetatik zetorrelako eta utzi zuen taldea eta ezagutzen nuen aurreko proiektu batetatik ere Jon Altonaga. Eta komentatu genion eta hori onartu zuen, eta ere badator beste estilo musikal batetatik, baina nahiko toke ezberdina ematen dio taldeari eta oso gustora. Koldo jarri zen nirekin kontaktuan Instagrametik, talde bat zeukatela, esanez, eta gitarra bat behar zutela. Eta, ni musika jotzeko gogo zengoen, eta, banekien ezela nire estiloa, behar bada, baina, nik erronka bezala hartu nuen, eta gaur arte. Haren esei taldeak punkoi eszenen kokatzen du bere burua. Hor dute abia puntua, baina haratago doaz ere, non hardcoreak edota metalak toki duten taldearen egungo musika norabidean. Egia esan, txikitatik daramagu hor, kontzertuetara joaten, hainbat taldetan parte hartu izan dugu, azkenean, hor egon gara txikitatik, da egia esan hor jarraitu nahi dugu. Ez dugu eszena horretatik irten nahi, eszena honetatik irten nahi, eta oso gustura ikusten dugu gure burua hemen, da uste dugu jenteak bebai eskertzen duela, taldeen artean aniztasun apur bat egotea, ez talde guztiak izatea berdinak, batzuek joatea alde batetik, besteak bestetik, da apur bat hori, aniztasuna egotea, desberdintasuna talden artean. Ibonek eta nik jarraitu nahi genuen, nahi genuen zen aldaketa bat ematea, orain arte egindako guzti horri buelta bat ematea eta bilatzea beste estilo bat, gure punkoi estilo horretan sartuko zena, baina ezberdintasun batzuekin. Orduan, saiatu gara, gitarrekin batez ere, beste taldeetatik ezberdinduko gaituen toke batzuk sartzen. Egia da Garrasika, Erasoka eta Smoking Barrels ezberdinak ziren arren, nahiko musika edo estilo musikal antzekoa. Jonek zeukan beste metal talde bat, eta egia da bai eman diola kutsu hori.
Guk ere erabaki dugu ere beste toke ezberdin bat ematea, ez? Ilunagoa, metaleroagoa, izan daiteke hardcoretagoa ere batzuetan, ez dakit, distortzio handiagoekin, bajoari eman diot nahiko, hori, ganantzia igo eta pizkate distortzionatu, pedalak ez dut erabiltzen arren, baina bai, saiatu gara nahiko ilun egiten. Bai, niri hardcorra asko gustatzen zait. Eta beti saiatu naiz nire tokea, egon naizen taldeetan behintzat, nire tokea sartzen. Eta nik uste dut, koldori ere hardcorra eta musika ilunagoa gustatzen zaio. Orduan nik uste dut batera bagarela gai base potolo horiek sortzeko. Eta nik uste dut hori bai dela gure taldearen ezaugarrietako bat. Bai, azkenean talde honi ematen dion garrantzia eta izaera da, egian ez mundu ezberdinetatik gatozela, baina musika mota ezberdinak entzuten ditugula, adibidez altunak metal influentzia bat dauka, aparte rock apartez, eta hori ematen digu beste tonalidade bat. Iluna esan dugun bezala, desmarkatzen gaituen soinu mota hori. Gitarretan datza taldearen bereizgarrietako bat. Taldeak egun jorratzen dituen riffak ez dira ohikoak punk oiestenan, eta horrek identitatea ematen dio taldeari. Hori igual bebai eragina izan da sartu genuen gitarra berriarena metaletik zetorrena, eta bere tokea bebai gustuko genuen, igual hasieran oso ilunak egiten zituen gauzak, baina nolabait moldatu egin zen bera bebai gure estilora, eta emaitzaren ezei da. Azkenean hemen bakoitza estilo batetik dator, eta saiatzen gara apur bat gainerako taldeetaz ezberdintzen, eta askotan hori da erabiltzen dugun errekurtsoa, gitarra indartsuak eta metaleroak erabiltzea, eta pasaje instrumentalak behar bada musika honetan hain normalak ez direnak, gitarra soloak, normalean ni izaten naiz puntuak egiten dituena, baina kanta batetan jokinek ere egiten ditu, edo biok batera, harmoniak edo daudenean, baina normalean punteoak nik egiten ditut. Ni gehienetan ritmikoa. Aldonaga daukagu hor punteroa eta oso punteroa. Eta, nahi duguna lortu taldearekin izan da apur bat potentzia, iluntasuna esan duenez bakoriak adibidez, iluntasuna bihatzen, baina gero potentzia eta guztiak batera joatea kolpeak nabariak egiteko, korteak egitean, muteatzen, guztiok batera egitea, indarra hartzeko. Eta hori saiatzen gara egiten, gustoko dugu soinu hori lortzea, eta horretan aritzen gara. Tendentzia ilunagoa edo toke ilunagoa eman nahi genio taldeari, eta horrekin igual gitarretan oinarritu gara batez ere, nahiz eta bajoak bebai badaukan bere tokea da bateriak bebai, baina gitarretan batez ere nabaritu daiteke hori. Punteoak ez dira gaur egunean entzuten den punkoi estiloan egiten diren punteo motak, bebai sartu ditugula melodikoak, oinarria da, sustraiak dira, baina bilatu dugu apur bat hori bebai. Ilunagoa izatea taldea orokorrean. Arenesei taldearen abeslari nagusia Ibon da, baina beste musikarien ahotsek ere garrantzi handia dute kantuetan. Ahots guztiek protagonismoa dute, ez baitira azpi ahots soilak.
saiatu gara melodikoagoa egiten, Arenesei, eta koroei bebai garrantzi handia eman diegu. Zatez gainera, 5 ahots egiten ditugu zuzenekoetan, nire ahotsa printzipala, eta gero beste laurok egiten dituzte koroak. Horri garrantzi handia ematen diogu. Gustatzen zaigu zuzenekoetan nabaritzea indarra eta ez bakarrik instrumentuetan da basean, ezik eta ahotsetan bebai. Normalean ez dugu egiten azpi ahotsak bakarka, guztiak multzoan aritzen gara, indar hori nabaritzeko. Azkenean koria badauka ahots printzipal oso potentea, eta guztiok nivel horretara heltzeko, saiatzen gara guztiok batera egitea eta indarra hartzeko. Askotan egiten da ez abestietan ahots nagusi bezala eta gero erantzunak ematea taldeko beste batek. Guk ez dugu hori egiten, zentratzen gara gehiago koro indartsu baten eta atzetik ez edo hori indar gehiago ematen abestiari. Ibonek beti abesten du bakarrik, baina nik ez dut abesten bakarrik, ez da Iñakik, ez da Jokinek, ez da Jonek, ez? Beti ematen da guztion hori, indartxe edo koro edo, ematen dio horrela indarra bestiari, maz. Bai, askotan eskertzen dut. Ni ahots gabe gelditzen hazenean, da itotzen nagoenean, beti begiratzen du baten bat, eta laguntzen dian. Da, eskertzen da. Punkoi eszenako beste talde asko bezala, Iruñako Sound of Siren estudioetan grabatu dituzte kantuak. Julen Urzaiz, soinu teknikariaren gidaritzapean. Hori da, bi lanak edo, hirugarren bat dator, dana berarekin grabatu dugu, eta egia da, Euskal Herriko estilo honetako talde guztiak grabatzen dituela berak. Eta egin genituen grabatu 5 abesti, 3 atera ditugu EP moduan, eta gero berez badaukagu pentsatuta beste lan bat ateratzea partekatua izango dena. Ni nire partetik behintzat, grabatzea noanean saiatzen naiz eramaten dena hasieratik bukaerara pentsauta. Egia da, gero bertan estudian aldaketa batzuk egiten dituzula, baina printzipioz horretarako beste gauza batzuetarako ez naiz bat ere metodikoa, baina horretarako bai. Eta saiatzen naiz gauzak ondo pentsauta eramaten eta egiten dituan gauzak beti abestiari zerbait gehitzeko asmoz. Ondo, ja bigarren diskoa izan da, behar da lan egiteko era, gurea eta Julenena ere, produktorearena, igual apur bat landuagoa zegoen, lehenengo diskarekin konparatuta, esan nahi dut. Bertan grabatu genituen, bereiz ezinak epean agertzen direna aparte, beste bi kanta, ez dakit urrian edo baterako ditugunak, eta ondo joan zen. Hori izan zen, 2 asteburutan egindako lana, aurreko diskarekin konparatuta askozaz ere lasaiagoa izan zena, ze lehenengo diskan joan ginen astebete inguru, dana segituan egin, lehenengo aldiz gainera, esperientzia berria, orduan askozaz ere zailagoa izan zen, bigarren aldi honetan landuago, eta espero dugu gutxinaka urrengo diskoak askoz landuagoak izatea. Berez kasete herriko disko ekoizle bat da, eta gero ere tae, justo gure estilo musikalan ere talde askorekin lan egiten duen beste ekoizle bat dela, eta nahiko gustora. Kostako taldea da Arenesei, eta hortaz garrantzi handia du itsasoak argitaratu dituzten 2 diskoen diseinuetan. Hori da, gu Algortakoak gara, eta gure herriaren jatorria ez datorrela itsasotik, ez? Horren omenez ere nahi izan diogu kutsu hori eman. Gero ere, beti izaten da, ez? Itsasoa daukan herri baten jaiotzen den jendeak kriston lotura daukala itsasorekin, eta guk hori plasmatu nahi izan dugu diseinuetan. Nik uste dute tematika hori guretzako importantea dela. Azteko, gu itxasotiko hurbil bizi gara, gure sustraiak ere hemen daude errotuta nolabait itxasoan, eta horri garrantzia eta bere presentzia eman nahi izan diogu. Orduan, importante iruditu zaigu, diseinu horietan itxasoarekin zerikusia dituzten gauzak eta tematika hori lantzea.
Lan berriaren aurkezpena Bilboko kafe antzokian burutu zuten. Eta bertan grabatu zen lan berriari izen ematen dion bideoklipa. Taldearen eta jarraitzaileen arteko harremana handia da. Zuzenekoak erakusten duen bezala. Arenesei ulertu behar da kuadrilla bat bezala. Osea, gu taldekok, gu bostok kuadrillakoak gara. Baina horretaz gain pentsatzen dugu Arenesei jende askoz gehiago osatzen duela. Hasieratik gurekin egon izan dira eta egia da kontzertu da netara etorri izan dela, gutxienez baten bat. Eta pentsatzen genuen hori zor geniela haiei. Eta disko hau apur bat da haiei hau eskertzeko, horregaitik darama bereiz ezinak izena. Eta horrekin esan nahi duguna da, Arenesei haiek gabe ez litzatekela ezer izango, eta haiek direla motibatzen gaituztenak egunerokoan jarraitzera. Nik uste dut musika talde bat daukanak badakiela zer den hori, ez? Maila handiago edo txikiago baten, baina talde batek bakarrik ezin du aurrera egin. Eta guretzako oso importantea dira gurekin dauden lagun guztiak, eta asko diegu eskertzeko beraiei, asko ematen digute, baina asko ematen dugu guk ere beraiei. Orduan hartu eman bat bezala hartzen dugu eta guk ematen diegu eta beraiek ere guri asko ematen digute. Nik uste dute prestatzen dugun zuzenekoa egoten dira eguneko egunean prestatuta gu ikustera datorren jendearentzako. Orduan saiatzen gara beti dinamika bat sortzen zuzenekoetan, gutxitik goraka doan dinamika bat, eta bideo horretan ikusi daiteken moduan asko eman zuten beraiek, guzeratu ginen algenuen ematen maila horretan, eta nik uste dut lortu genuela guztiot disfrutatzea. Egia esan oso gustora erantzunarekin, joan gara leku ezberdinetara eta beti publikoaren kriston erantzuna daukagu. Bai kritikengatik, gero jaisten garenean kriston kritika onak jasotzen ditugu, jendea oso gustora gondela, eta gero jendeak abesten dituela bestiak, eta más que abestu edo jakin, sortzen den mugimendu edo giro hori asko eskertzen dugu. Kontzertuetan egiten dute eztanda estudioan grabatutako kantuak. Zuzenekoak maite dituzte, eta batez ere, ikuslegoa eta taldea parez paren diren lekuetan jotzea. Nik uste dut diskoak eramaten ditugula bastante pentsatuta, sartzen ditugula adorno asko, lantzen ditugula diskoak, baina nik uste dut benetan gutaz disfrutatzeko momenturik onena zuzenekoa dela. Gu gustora ibiltzen gara, nik uste dut, gu egon garen kontzertuetan ikusle bezala, ez? Azkenean asko mugitu gara gaztetxetan, sala moduetan ondo ikusten gara ere bai, baina, gero deitzen badizute jai batetik edo zerbait, aurpegia eman behar da, gaude gustura ere bai, baina, ni uste dut gustoko dugun lekuetan, izango dira gaztetxeak, sala txikiak. Egia da gaur egunean kontzertu estiloa igual apur bat aldatu dela, orain bilatzen direla estilo desberdinetako taldeak gau berdin baten sartzen, baina guri oraindik gustatzen zaigu aintzinako formatua non estilo berdineko taldeak elkartzen diren, da asko aipatu aldi dugu, baina azkenean oso gustora egon gara Streetwiseekin, Kaleko Urdangekin, Brigade Lokorekin, hainbat aipatu ahal nituzke, Nealta Folarekin azken asteburuan jo genuen eta oso gustora, bai. Ez dakit, orokorrean estenako musika talde guztiekin gustora egoten gara normalean. Erlaziona daukagu, gainera estena oso handia, danok ezagutzen gara elkarrekin, ezagutzen gara danok, eta nahiko erosoa izaten da. Azkenean zuzenekoak dira beti talde batean egotearen esperientzia onenetako bat,
azkenean ikusten ez den lana, aste barruan, ensaioak, lokalera joan eta guzti hori gero kontzertuetan ikusten da eta kontzertuetan disfrutatzen dugu, aste barruan egindako lana, hori izaten da saria.